Asfaldiko. Zelan. Bolara batean, saiatzen izan eskua ematen. Oso borrokalari jarri izan bolara batean. Badakizu zergatik gauden hemen edo zertarako? Faltan botatzen nuen, askuna. Zentroa, mengo gutun zuriengatik eta askotan ni ezin dudalako eta eskutatu naiz liburu batekin. Baina jakin manun zurekin egon behar nintzela lorategi bat aukeratuko nuen. Txikitatik nahi zendun idazlea izan edo gero etorri zitzaizun? Ez dakit idazle izan nahi nuen, gehiago zan babesleku bat. Txikitatik asko irakurri izan dira, amaren esanetan gehiegi ere bai. Baina nik uste nuen, idaztea zala nola halako grazia bat. Kosta zitzaidan ikastea, idaztea ofizio bat dela. Gehien kosta zitzaidan izan zen, zer pentsatuko dute, hau zelan irakurriko dute, nik behar dut kobazuloa, baina gero behar dut irakurleekin egon kontaktuan. Literatura da barruan dagoen zerbait kontatzea. Entzundakoa, bizitakoa, irakurritakoa, ikusitakoa, amestutakoa. Kolas handi bat gara. Txikian izanetik ezagutzen zaitut. Euskara irakasgaian ikasi genulako, zure obraz. Eta oin erreferente esan duzula, zeintzuk izan dira zure referenteak? Referente hitza merezi duen bakarra, baina naiz improvisatzen, Izango litzake Simone de Beauvoir. Baina ez idazle zen aldetik. Simone de Beauvoirri esker, ausartu nintzen ni, lehenengo aldiz, igande batean, mesetara, mesa guztera. Akitan gehiago hori bere idazle lana baino. Nik ere ez dut jakiten zer erantzun. Nik erantzuna lapurtuko dizut. Beauvoirrek zugan literarioa izatea zaratago eukizuen eragin hori niri gertatu zitzaidan Uxue Alberdirekin, Karmele Jaio Katix Agirre, Jasone Osoro, Eider Rodriguez beranduago ezagutu nuen. Euskarazko literaturan gehien miresten dudan idazlea Ramon Seiza Vitoria da. Eta beste alde batetik, atxaga iritzen zait, atxagak duela. Grazia bat, hizkuntzarekin, gure idazleik ospetsuenak, gerraurrekoak, Lizardi batek edo, ez zitun ehun irakurle izango, hortik gatoz. Baina, bueno, badakigu baita ere zergatik izan den, ez da? Ezin zan hemen euskeraz sortu eta... Baina Ramon Seiza Vitoria bat edo Txillardegi bat, ziran gaztelerazko literaturan idazten zuten idazle askok, baina askoz modernoagoak. Guk Parisa begiratzen genuen. Guretzat, antzegon itxasargia. Nere belaunaldia da 78ko belaunaldia. Baina azken etxea, zure azken obra azken etxea... Ez markatu, hau ere nere garaia da. Zure bizitzara gaur egunean. Ez nau inork orainalditik botako. Gaztea jendea fisikoagoa da ni baino. Gorputzarekin lotuta. Bai. Zure liburuetan gorputza asko agertzen da. Jarraituko dugu erresistentzia izaten eta horre bazterrekoak. Nahiko, bai. Ez da intxarra bazterrekoa izatea, Ez da intxarra. Ni nahiko bazterreko sentitzen ez eta gustatzen zaizkit bazterrak.